herritar asko hurbildu zaizkigu eta gainera guk ez gara itzu, arazo handia daukate gure herriko ume gazteek eta familiak beraiek ere arazo handiak dauzkate, ez dauzkatelako eremu zabalak eta bai kirola praktikatzeko, pilotan aritzeko edo kuadrilla handian edo ibiltzeko toki zabalik ez dugulako. Herri honetan, guztiok badakigu, ditugun eremu bakarrak, direla Begoñako Andra Mari Eskolaen patioak eta San Pedro edo Kasko plazak edo. Horretarako egokiak ez direnak eta prestatutak eta direnak. Oztopo eta estorbo baino ez direlako. Eta hor bertan ere, batzuetan ere, pilotak eskapatzen dira kanpora eta arriskua ere, arriskutsu ere bada. Horregatik edo Bildutik kontzientea gara eta behin baino gehiagotan eskatu dugu edo ditugun eskola publikoen patioak zabaltzeko edo. Horrek edo bizikalitatea asko hobetuko luke herri honetan eta emango ligukete aukera handiak. Azpiegitura hauek erabili beharko genituzkela. Horregatik eskatu diogu udaletxeari goizeko 10:00 gabeko 9:00 arte edo zabalik mantentzeko. Uste dugu edo horrek emango liokela gure herriari edo gure auzotarrei eta auzoei beraiei ere bizitasun handia.